Gaur hasiera ematen diogu Euskaraldiari, ekimen sozial honi eta ariketa sozial honi Sestaon, eta horretarako prestatuta dago hemendik aurrerako eta 25 arte hainbat jarduera eta ekintza Sestaon, eta animatzen dugu guztiz Sestaoko herritarrei parte hartzera. Edizio berria daukagu mahai gainean eta hemendik aurrerako egunetan, eta horretarako txapa berri hartu behar dugu, bakoitzak hau bizi edo belarri prest egoerara moldatzeko, eta horretarako txapak prestatu dira, ekitaldiak, eta horretarako animatu gure bizilagunak parte hartzera eta prestatu diren hainbat ekitaldi horietan parte hartzera. Zenbat lagunek parte hartzen dute Euskaraldian ezkerraldean eta horietatik zenbat dira sestaoarrak? Ezkerraldean momentu honetan gutxi gora beraz 6.000 lagun inguruk izen eman dugu. Izen ematea oraindik irekita dago, beraz animatu nahi dugu jendea izen ematera, garai zaudete izen emateko. Eta Sestaon momentu honetan 1.100 hurbiltzen ari gara, badugu gainera inoizko daturik handiena 1.200 izan da Sestaon, orduan hori lortzekotan gaude berriro, ia gainditzen dugun gainera, giroa oso piztuta dago Sestaon, oso pozik gaude gainera izen emate kopuru horrekin eta topera. Alkateak esan du hainbat jarduera prestatu direla, hemen Sestaon, adibidez, esan? Gaur goizean eduki dugu eskola umeekin saioa txotxongiloekin, bihar taldearekin, Angela Figueran, bi saio egin dira 150 ume etorri dira bakoitzera, bete-bete eta eduki dugu aforoa. Eta gaur arratsaldetik aurrera izango daia herritar guztiei zabalik egongo den egitaraua. Arratsaldeko 5etan jinkana bat egongo da Berbalagunek antolatua San Pedro plazan, eta hortik aurrera arratsaldeko 7etan kale jira. Kale jiran dei egin nahi diogu bereziki parte hartzera izan eman duten entitate guztiei eta herritar guztiei. Edukiko ditugu Sestako erraldoiak, birakarikoak, gaztetxoak, txistulariak, saioko dantza taldea, Sestako abesbatzak, dultzainariak, egongo dira herriko talde pila bat, hor parte hartzen kale jira koloretsuetan handia izatea espero dugu. Gogoratu zer den Euskaraldia? Zer da ariketa sozial hau? Euskaraldia da 11 egunetan zehar egiten dugun ariketa sozial bat. Ariketa horren helburuak dira hizkuntza joerak aldatzea. Askotan desio baino gutxiago hitz egiten dugu euskaraz, beste gauza batzuen artean elkar identifikatzea kostatzen zaigulako euskaldun hori ez. Orduan Euskaraldiak proposatzen diguna da bi txapa edo bi rol ezberdinen artean aukeratzea, daukagu aho bizia alde batetik konpromiso hartzen duena euskaraz ulertzen duten guztiekin euskaraz egiteko, eta beste alde batetik belarri presta, naiz eta beti euskaraz ez egin, eskatzen die bestei berari euskaraz egiteko. Orduan bir rol horien artean hautatuta, elkar ulertuko dugu, euskaraz egingo dugu, eta areagotuko dugu euskaraz ematen diren elkarrizketa kopurua. Eta izen emateko epea edo zabalik dago oraindik? Bai, oraindik garaiz gaude izen emateko. Euskaraldia.eus webunean sartuta izen eman dezakete bai norbanakoek eta baita entitatek ere bai, entitatek, taldeek, kirol elkarte, kultura elkarteek, instituzioek denek, eskolek edo izen eman dezakete ere bai, badukate euren atal bat horri izen emateko webunean, eta gero norbanakoek ere izen eman dezakete rola hautatu, minutu bakar batean egiten da gainera, eta oso importante ere bai, beste urte batzutan parte hartu dutenek izen eman behar dute berriro, eta edizio berria, izen emate berria, txapa berria, hori oso argi edukitzea, gainera uste dugu izen ematea egiten badugu serioski hartuko dugula ariketa hori, eta hori da bilatze duguna, ariketan parte hartzea, eta benetan ondo ateratzea ariketa sozial hau. Eta txapak Sestaon non hartzen dira? Txapak jaso daitezke udaletxeko euskara sailean, gaztelekuan, gaztegunean, udal euskaltegian, aeka euskaltegian eta Gran Via liburu dendan. Harin ibili, txapak agortzen ari zaizkigula ere bai, egongo dira, seguru, baina batean ez bada, urrengora joan egongo dira. Zaituko gara bai egotea.